Kaixo, Pablo naiz, eta gaur Donostira aterako naiz feminismoari buruz elkarrizketa batzuk egiteko. ¿Qué es para ti el machismo? El machismo es cuando un género tiene un trato diferente del otro género. Gizartearen alde bat, harrak, kasu hortan edo gizonezkoak, soilik, berez, gizonak izateagatik, emakumeen gainetikan daudela siniztaraztea, edo zera, eidea. Emakumearekiko ematen dan zapalkuntza horren atzean dauden gauza eta ekintzak. A ver si usted ha vivido algún tipo de machismo y poner ejemplos, si tiene alguno. Trabajaba en camarera, Sí. en una marisquería y tal, y han hecho como bromas pesadas, en plan de, como eso, no te como a ti, cosas así, ¿no? Nik uste mundu guztiak jasan dula machismoa eta bai. Eta gehienetan zorionez, baina mikromachismoak izaten dira, orduan askotan ez gara ez da kontziente jasaten egeala. La siguiente pregunta es saber si conoce algún tipo de micromachismo. Y yo creo que hasta yo hago micromachismo, yo que sé, con mis hijas, si veo que están con el pantalón demasiado corto, ya, no sé, yo creo que todo el mundo al final hace. Azkenean, eskatu gabeko piropo oro mikromachismo gisa sailkatu daiteke, onartu gabeko ikutze oro. Edo daukagu etxetik hurbil, gure etxean bertan daukagu. Guk sortzen dugu machismo, guendikan ez dugu aldatu era bat zera, portaerak. Lan egiteko orduan, ea diskriminaziorik jasan duzuen emakumeak izateagatik, lanpostu batera jotzeko adibidez. Nere kasuan lana lortzeko momentuan ez, baina egia da bere momentuan taberna batean lanean aitu nintzanean, kamarera emakumea danean gutxiago respetatzen dela, gizona danean baino. Edo zein lanetan emakumeak oroar generalean gutxi kobratzen du, lan bera egiten. Beitu, adibide bat jartzarren, beraiek hilekoa daukatenean, askotan mingarria da, eta guain arte ez dute baja hartzeko eskubiderik izan. Galdera, da ea zer irten bide uste duzun dela hoberena machismoarekin bukatzeko. Eziketan. Eziketan. Eta aldatu nahi izatea ere bai. Alor askotatik landu behar da machismoa, noski hezkuntzatik lantzea oso garrantzitsua da, etxetik bertatik, Osea, hemen haurtzarotik feminismoan hasi behar deudanok, baina hortaz aparte baita ere garrantzitsua irutzai politikaletikan legeekin kontzientzia hartzea, baina, gaur egungo realitatea nahiko urruti dago gustatuko litzaigun hortatik. Hau izan da dena eta espero dugu gustatu izan.